Bai, egia erran gogoarekin gaude, maitza ona lortu genuen asteburuan eta bueno, joko aldetik hobetu nahi dugu, ba, igandean ez genuelako gure neurria eman, baina bueno, azkenean emaitza lortu genuen eta hurrengo larun batean ba, emaitza gure etxera ekartzeko gogorekin gaude eta joku ona erakusteko. Bai, helburua dakigu zein dan, gutxinaka joan behar dugu pausoak ematen, eta bueno, pauso horien artean asteburuko hiru puntuak dira, eta bueno, guriak nahi ditugu, eta horretara joango gea.